Gutierre genitzen gara, metaien talde bat, eta oan arte biligia zautzen. Eta aurten nintzen ginen zen, ba, bueno, ba, zeraz ginen, ba, getaian hasiko ba, talde berri bat iten. Zaten ginen, ze, zautzen izenia eta herrian zerratik, ez, getaian izenian, ez? Ginen getaian bat zabaldu, zen esakan, ukusten ginen, ba, azte esakana, eta jendia ba, positibo zeon, eta horren ba, aurreta joan ginen zen. Et... Zasko ekipuan apuntu eta amar bat hola eta jarra. Eta hoi edo nago etorri gara eta gopeste amar bat, o, gutxo gara bera, egon dikan izaz zehaztu gabe, baina hor, gutxo gara bera hogei bat lagun hola. Bueno, hemen daude jendia gaztiak, ba, ebilidana beste ekiroletan, eta ba, oan da biltaztera, ba, zeratu gabe. Eta, ba, teatroian ba, pixatira egiten dio, eta guk emango dugu aukera, ba, porratzeko. Ba, igual ba, utzi materiala hasieran eta ba, pixat txiki batzuk egitea edo eta igual ba, kidea maten badio ba, taldin sartzeko. Gure intentzioa da igual bizikleta ba, bueno, ibiltzen ez zianak edo lortu eta probatu nahi dunak edo hauztia eta hori ez izatea eskuza bintzat. Nik kamilotatzen nahi zera bizikletan da ez dut inorri guztien eskageta jarrika bizikletan. Korrika eta jendia ibiltzen da, baina bizikleta nik uste jendia jatzea ematen dira da. Igeri jane, askoi bai, atzea. Eta jen etzen talde ikan da, etzion salturi mateko, kostetzen zaioen. Eta guan erraztu ingo deguri. Kluba sortzen, ba, ez dakau izar. Hasi iran gua ba, gu pertsonak, eta ez dakau ez infrastruktura, ez dakau ez apoio ekonomikoikan. Eta zer da, bueno, ba, ikia zinu dela etxekin hitz egin dugu, eta guan enpresakin egia. Piskanaka, ba, diru pribatu da berzartzen da, eta laguntzen dugu. Ba, guna ideo getaian teatroia kluba sortu, eta partaidiak esatiak eta jarrak, eta aztia, ba, hemen da, pixkanaka ba, geho teatroi bat sortu hemen. Idea da, baitia zumainen egiten dena herrikoia eta geho federatentzako.